Atsbiltzia egun hauetan Baxenafarroan urte zaila, berehala, hilarria etxalderat goaz elgarrekin. FNAIM egiezin agentzien sareak kontrol gehiago egitea proposatu du alokairu kontratuak sinatu aintzin eta ez gero xehetasunak berehala. Arratsalde on Lapurdiko hiriburutik ez duela bi aste bezain bat, baina gaur ere mobilizazio sozialak eta gaur ere sindikatuek deiturik 100 lagun Baionako karriketan barna. Nerea Olaso. Intersindikalak deitutako bigarren greba eguna gaurkoa murrizketa politiken aurka justizia soziala eta fiskala lelopean. Badakigu laster aurkeztuko dutela aurrekondu bat, badakigu ere ikusita zer erranduen frantses lehen ministroak noraino edo ze zentzura joanen aurrekondu hori, austeritate aurrekondu bat izanen da, guk aldiz parean exigitzen duguna da politika birbanatzaile justu bat. Eta jende gehiagok baduela asegea eta asaldatzeko jazoinak ari direla biderkatzen, krisi ekonomiko eta politiko guzti hortan. Izan ere lehengo astean bildu ziren sindikatu nagusiak gobernuko ordezkariekin Parisen, baina ez dela aldaketarik iragarri salatzen dute sindikatuek eta erakutsi nahi dute ez dutela amore emanen eta mobilizatzen jarraituko dutela. Gaur egungo, gobernu demitituko duen gobernamendu horrek ez duela entzuten eskaera, ez duela entzuten asegea eta beraz adi egon behar gira ere eta mobilizatuak eta presioa mantendu behar dugu. Borroka luzea dela, ez dela hortan gelditzen, segur hor bat dela momentu bat politikoki behar dena presente izan eta implikatu manera seriosean, naizta ikusiko dugu zer pasatuko den. Irailaren 18ko greba handiaren ondotik datu urteialdia, hala ere, gaurkoak ez du aurrekoaren jarraipen bera izan ez hezkuntzan eta ez da garraioan ere. Manifestazio baina jendetsua izan da beste behin Baionako karriketan. Etxeen salmenta 10% emendatu da urte batez Pirineo Atlantikoetan FNAIM egiezin agentzien sarearen arabera. Baionan ere prezioak emendatzen dira beti 23% gehiago bortz urtez, 61% pasa 10 urtez. FNAIM sareak dio merkatua arautu behar dela, baina ez du bat ere begionez ikusten konpentsazio neurria eta alokairuen mugatzea. Kontratuak sinatu aintzin, kontrolak izatean galdetzen dute. Il suffirait de travailler donc avec la communauté d'agglomération. Ipar Euskal Herriak eremu pilotoa izan behar luke elkarlana eginez, hirigune elkargoa eta Frantziako gobernuak duen ordezkaritzarekin. Kontratuak legezkoak izatea segurtatu behar da eta horretarako arau baimen berezia behar litzateke, ez bakarrik profesionalentzat elkarteek ere egin lezakete kontrola. FNAIM sarearen ustez ez da aterabide bakarra, tresna bat gehiago baizik, konfiantza berreskuratzeko, dagoen iruzurra desagerrarazteko ere bai. Krisiari buru egiteko hautetsiek konpentsazio neurria eta alokairuen mugatzea indarrean ezarri dituzte Lapurdiko kostaldean, FNAIMek errekurtsoak eman ditu 2 aldiz galdu dute, gaia kasazio gorteraino eraman dute orain. Toutes ces dents creuses là qu'on peut avoir et qu'on peut arriver à cartographier. On a mis le curseur trop loin, retravaillons. Elegiteak legezkoak dira, tresna bat da okupazio ilegalak ez egiteko aitortu behar da, ez dela konpentsaziorik izan ezinezkoa baita. Airbnb odol galtzea gelditu behar zen, baina ez molde hortan, elkarbizitza sustatu behar da turismoa ere bai. Legedia berria indarrean denetik, FNAIM sareko 14 agentzia desagertu dira, ateak betiko etxi dituzte. Azparneko Puyo agentzia okupatzeagatik 7 militante kondenatu ditu Baionako auzitegiak. Hain zuzen, 3 auzipetuei 1.000 euroko isuna eman die epaileak eta beste 400 500 eurokoa gibelapenarekin. Defentsak gaineratu duenez gertakariak bere neurritik atera dira. Gogoratu behar da Arberoa Lurra eta etxebizitza kolektiboak agentziaren okupazioaren bidez Aierrako etxe baten salmenta espekulatiboa salatu nahi izan zuela 2024ko urtarrilean.
Hasi dira matxabiltzen Irulegin, iraila erditsutik urriaren erditsura bitarteko tarte honetan ekin diote mahastizainek. Urte berezia izan dela esan digute gehienek, zaila primadera euritsu eta uda amaiera idorrarekin, horrek eragina izanen du. Gure helburua ez da betikoa, urte guziz ardoaren gustu aldatuko da. Hori da gure berezitasuna, ez dugu bizkotxa bat egiten, ez dugu beti behe helburua, urte guziz gustuak aldatuko dira. Eta horren arabera izanen gira gehiago, alkohola pixkat gehiago duten ardo batzuetan berotasun horrek alkohola initzek ahi baitu ardoari, eta freskotasun aziditate hori pixkat apalagoa ukanen dugu. Gero lanketan ere pixkat ez da zaila, baina lan egiteko manerak ezberdinak izanen dira urtez urte aldatzen duguna sotoan. Hori aldatzen ditugu urtez urte lan egiteko manerak, adaptatzen gira ustari eta berezitzen, lan egiteko manera zinez ezberdina da, berezitzen gira gure heldu den ustari. Irulegiko sormarkan 60 mahastizain inguruari dira lanean eta matxa bildu eta bilduari dira egunotan. Irulegi herrian patxin esaterako lanean topatu dugu. 22 urteko gazteak kikitatik ezagutzen du lanbidea izan ere, Ilarria etxaldean bere aitak hasi zuen bidea duela 30 urte inguru. 10 hektareako etxalde bat, beraz etxaldean aita eta ama dira etxaldearen eramaile gaur egun, eta ondotik ni ere etxaldean ari naiz lanean beste langile batekin, elgarrekin. Beraz, guk 10 hektareako etxalde horretan 7 hektarea baitugu ardo beltza egiteko eta 3 hektarea ardo xuria. Biologikoan lantzen dute arnoa eta segida emanen dio patxinek orain. Gura badugu, baina kristoen gogoa ere lan egiteko hemen. Hori guretzat kristoena da, Euskal Herrian bizi gira, nik lagunak bizia hemen dut, baigorri inguruetan, Irulegin. Enetzat kristoen gogoa dut hemen lan egiteko, bizia ekartzeko hemen egian, inguruko egietan ere zerbaiten ekartzeko, eta gainat kristoen gogoa dut mahastia tipidanik ikusi dut, hortan ikasketak egin ditut eta hortan bizi nahi dut. Eta zinez badakigu ondoko urtetan ez dela dola 20 urte bezalako lan egiteko manera berdina izanen, berko dugu aldatu, berko dugu adaptatu, egokitu, baina hori izanen da ondoko urten lana. Deia, badira Frantzia mailan eta dena ikerketa batzuk egina direna mahastietan gehiago, indar gehiago ukan dezaten, badira mahats berezi batzuk ere direna ateratzen indarra ukanen dutena olako aldaketa klimatikoek. Gero guk gogoak gaina hartzen duenez, zinez instalatzeko gogoarekin gira denak hemen. 270 hektarea mahats landatuak dira Irulegi sormarkapean gaur egun, horien artean, Ilarria etxaldean 10 hektarea. 3 hektarea arno zuriarentzat bideratzen da, izkirota txipia eta xuri zerratu txipia, eta 7 hektarea beltza egiteko, bordeles beltza, axeria eta axeri handia. Bururatzeko musikapitxat orain, Buaminak taldeak luz eskaini duen kantaldiarekin, emazte taldea herri dabil beti repertorioan, euskal kantak, espainolez, Brasilgo eta Afrikako obrak ere bai, umore honean beti. Larun batuntan mendiko tanariko dira eta urriaren 18an Mugeren. Buaminak taldearekin gaurko agurra pasa arratsalde ona hemen Eskual Telebistaren lehen katean izan ontsa eta biarte. Kantoia gozatzen, ordan dira laketzen.